Lehenengo mahai ingurua Arantza Etxeberria eta Juan Ignacio Perezek emango digute. Bien artean hitz egingo dute 45 minutu inguruz edo, eta ondoren 15 bat minutuko tartea irekiko dugu galderetarako edo iritzia eman dezazuen. Arantza Etxeberria, EHUko irakaslea eta biologiaren filosofian aditua, hasiko da, eta Juan Ignacio Perez jarraituko du hitzaldiarekin, EHUko fisiologia katedraduna eta zientzia kultura katedrako zuzendaria. Eta beraiei utziko diet hitza. Tesi antropologiko nagusia aurreatzeko. Eta hor zer egiten du, gizakiaren izaera biologikoa aldarrikatzen du, eta horrekin berekoi altruista dikotomiari aurre egin beharra aurkitzen du, aldarrikatzen badu izaera biologikoa, eta hortik berak tesi politiko-soziala ere egiten du, kapitalismoa eta kooperatibismoaren artean. Guk gehien bat alderdi biologikoari helduko diogu aurkezpen honetan. 3 liburu idatzi zituen gizaberearen gaiari buruz, eta ikusten duzu gutxi gora bera 15 urteko tartea dagoela bata eta bestearen artean, gizona abere hutsa da, gizaberearen bakeak eta gerrak eta gizabere kooperatiboaz. Gutxi gora bera guk tratatuko ditugun gaiak, hasiera-hasieratik daude iradokituta, baina bete-betean hartzen du gaia azken liburuan. Gizaberea terminoarekin, Jose Azurmendik lehenengo eta behin esan nahi du gizakia ez dela arrazoi hutsa. Esaten du tradizio ilustratuak ikusi duela gizakiaren izaera arrazoi hutsa bezala, eta beak alderdi biologikoa abere kultural gisa aldarrikatu nahi du. Horrek esan nahi du gizakiaren gorputza biziduna dela, bizigaia. Izaki bizia bezala, organismo bat, gorputz bat. Ez makina bat, gorputza ez da makina bat, tradizio kartesiarrak esaten zuen bezala, bizigaia baizik, eta zentzu horretan, beak nolabait irekia ikusiko du. Gizakiaren izaera bera, plastikoa eta irekia bezala planteatuko du, nahi den ia dena esan liteke dela gizona existentzia metaforiko horretan. Irekiera horretan oso garrantzitsua da gizakia sentitzeko gai dela. Eta esaldi hauekin, irribarrea eta negarra aipatzen diren esaldi honekin hasten du bigarren liburua Azurmendik. Gizona bere onto eta ortogenesian irribarre egiteko doain miragarria sornitu baizuten negar erreinu guzti honetan. Irribarrea eta negarra, sentibera. Eta sentikortasun horretan, hainbeste gustatzen zaizkion joku batean, aberea abelekin lotzen du Azurmendik. Ez esplizituki, baina hemen behintzat esaten du. Baina dagoeneko kalterik gabe esan liteke gizonaren gorputza abere batena dela. Abel gorputza. Hau da, zaurgarritasuna dago ere, horretan, abere izate horretan, dagoen ezaugarri garrantzitsu bat da gizakia izaki zaurgarria dela, hori asko azpimarratzen du. Orduan oso garrantzitsua da zaurgarritasun horretan nork lagunduko dion gizakiari. Eta hor planteatzen du gaia, ez? Zer da gizakia? Zer da gizakiaren edo izaki biologiko baten izaera? Lehiakorra ala kooperatzailea izatea. Zer da Hobbesen otso artean, elkarrekin beti lehian eta borrokan, eta beraz naturalak kapitalismoa da, ala Rousseauren gizakume biosbera lagunkoia. Naturala ala antinaturala da kooperatibismoa. Orduan, bere nolabait ibilbidea azken liburu horretan egiten du tesi antropologiko batetik, tesi politiko batera eta berriz ere biologiatik pasatuta. Guk parte hori aztertuko dugu, zeberak ere esaten duen bezala, azken urteotan evoluzioaz eta gizakiaren bilakaeraz diharduten biologo eta etologoek galdera horretara ekartzen gaituzte behin eta berriro.
Hau da liburuaren aurkibidea, azken liburuarena, eta ikusi duzu, azten dela Darwinen biziborroka begiratuz, eta gero elkar laguntza, beak The Descent of Man bigarren liburu garrantzitsuenean, Darwinek nolabait ez du hautespen naturala ikusten gizakiaren evoluzioan, baizik eta beste zeozer komplexuagoa. Baina, sozialdarwinismoa, Huxleyren ekarpenak, Kropotkin ere dedikatzen dio kapitulo bat, Dawkinsen gene berekoia, hainbat ekarpen berriak biologian gene kooperatiboaz, ez hori bere asmakipuntza da, hitza, baina primaten inguruko hausnarketa filosofikoak, De Balsen eta ingurukoak egindakoak, eta azkeniz kooperatibismoari buruz, eta ipuintxo bat. Hori da, liburua oso mardula, iaia oharrak testua bezainbesteko garrantzia duten liburu bat, horregatik poliki irakurri behar da, eta baina, baditu bere alderdi argiagoak eta ilunagoak, baina oso liburu ederra. Zer egin nahi du Jose Azurmendik? Esan dezakegu hau dela bere ikuspegia, edo hau da behintzat niri deigarriena iruditu zaidana, giza jendea urkoenganako loturak lantzeko eta harreman sozialen atarramendu onerako dago berariaz moldatua, ez inola ere berekoiki norbere baitan kirikio, trikutu eta lagun artearekin leian borrokatzeko. Orduan, pixkat, Schopenhauerren irudi beldurgarri horri kirikioaren arteko besarkada horren kontra egiten du, eta planteatu nahi du gizakiaren izaera kooperazioan egon daitekela oinarrituta. Hau, nolabait, badator evoluzioaren eta Darwinen tradizio darwindarraren kontra nolabait, ze tradizio darwindarrak nolabait irakurri du hautespen naturala baldin bada agintzen duena biologian eta evoluzioan, orduan hor ahulak desagertuko direla eta sendoak biziraungo dutela. Orduan nolabait bakoitzak bere interesak jarraituko du. Orduan, tradizio darwindarrean alde batetik daukagu individualismoa, bakoitzak bere alde egingo du, eta bestalde individualismo horren ondorioa izango da lehiak hortasuna. Hori pixkat erantzuten saiatzen da Azurmendi, eta orain Juan Ignacio Pérezek esango duen bezala, pixkat izan da biologia teorikoan hainbat eta hainbat artikulu eta lan inspiratu dituen galdera funtseskoa. Eskerrik asko, Arantza. Hasiko naiz esaten oso pozik nahuela hemen egoteagatik eta gai honi buruz hitz egiteko aukera eukitzeagatik. Azken urteotan hau izan baita gehien interesatu zaidan gaia, intelektualki gehien interesatu zaidan gaia. Orain hasi da beste gai bat, hasi zaitir interesatzen, hau interesatzen zaidan beste, baina hau asko interesatzen zait. Nik hasi baino lehen, esan nahi nuen gauza bat darwinismoaren eta gaur egun darwinismoa hauenekoan prestatuta. Sentitzen dut. Baina esan duzun gauza batengatik, ez? Alde batetik Darwinek nola formulatu zuen bere evoluzioaren teoria, berak ez zion horrela deitu, espezien jatorriaz mintzatu zelako, ez evoluzioaz. Eta beste alde batetik nola ulertu den nagusiki, eta nola ulertzen den gaur egun oraindik, nik uste dut ideia okerra dela. Hain zuzen ere, eurek erabili zuten iraganean Struggle for Life, esamolde hori, bizitzarako borroka, ez, ideia hori, eta orain Arantzak aipatu duen ideia hori ahula desagertzen dela eta indartsua mantentzen dela. Gaur egun hori beste modu batera formulatzen da. Gaur evoluzioa hitz egiten dugunean, esaten duguna da, ikuspuntu evolutibo batetik arrakasta daukanak, hau da,
the fittest, egokituen dagoena, ondorengo gehien usten dituena da. Ez indartsuena dena, baizik eta ondorengo gehien usten dituena. Eta ondorengo gehien usteak eta indartsua izateak ez dira gauza bera. Ez inundik ere, ez dira. Orduan, honek ñabardura importantea sartzen du eztabaida honetan, hori alde batetik. Hori argitu nahi nuen pixka bat, uste dudalako importante izan daitekela. Bueno, Arantzak aipatu du, The Descent of Man, liburu honetan, Darwin berak konturatu zen, dena etzela hautespen naturala, eta dena etzela banakoengan edo banakoen artean gertatzen den hautespen naturala. Honek ja taldeetan pentsatu zuen, Darwinek taldeetan pentsatu zuen, eta pentsatu zuen, hoberen moldatzen ziren taldeak beste taldeekin lehiatzerakoan aurrera jarraituko luketela, arrakasta gehiagokiko luketela, eta beste talde horiek desagertuko lirateke. Baina hobeto moldatzeko taldeak euren barruan behar zuten alabeharrez izaera, atributo batzuk euki, eta hortik, hemen esaten den bezala, ez dakit oso ondo non esaten duen, baina fidelity, patriotism, spirit of patriotism, fidelity, obedience, courage and sympathy. Oso ez gaude ohituta darwinismoari buruz entzuten dugunean hitz horiek, edo irakurtzen dugunean hitz horiek irakurtzen, ez? Orduan, hitz hauek taldeari dagozkio eta talde izaerari dagozkio. Hori importantea da. Altruismoz hitz egin dezagun, altruismoa baita kooperaziorako, lankidetzarako ezinbesteko osagaia, ez? Nola definitzen dugu altruismoa biologo evolutibok onelaxe. Bestei laguntza ematerakoan egokitasuna, oda fitness, ingelesez fitness esaten dena, ematen dietenak altruistak dira. Zergatik, eurentzat kostu evolutibo bat dauelako. Horrek zer esan nahi du, zuk fitness usten badiozu beste bati, bestearen ondorengoak eukitzeko probabilitatea handitzen da, baina zure ondorengoak eukitzeko probabilitatea beheratzen da. Horri deitzen diogu biologok altruismoa. Eta naiz, altruismoa beti, izan da ikuspuntu evolutibo batetik puzzle bat. Oso ondo ulertu ez den zerbait. Hori da Azurmendik bere liburuan horri buruz asko hitz egiten du. Nola liteke hautespen naturalaren bitartez berekoia dela edo berekoia gailentzen dena baldin bada, nola sortu da altruismoa? Altruismo sortu da, ezagutzen dugu. Edo altruismo ez da egiazkoa, eta da fikzio bat, eta benetan zinikoak gara. Hori da, gogoeta hori egiten du, horri buruz hitz egiten du, eta orduan altruismoa azaltzeko, ikuspuntu biologikotik, eman dira nik dakidala eta nik ustut ala dela, 3 azalpen nagusi. Eta hiru azalpen hauek dira, alde batetik Hamiltonek eman zuena, Hamilton da biologo evolutibo bat, joan den mendekoa oso importantea, oso tipu importantea, genetista. Honek proposatu zuen ahaide hautespenaren ideia. Zer esan nahi du horrek? Honek esaten duena da altruismoa bakarrik gertatzen dela familia artekoan, nolabaiteko harreman familiarra dutenen artean, eta zergatik zure geneak, zu presaude zure geneak aurrera ez ateratzeko, zure gandik genetikoki oso hurbil dagoen beste pertsona baten geneak irteteko, arrakasta eukitzeko probabilitatea, ugaritzeko probabilitatea handitzen baldin bada horrela. Beste modu batera esan da, eman dezagun zure semea itotzear dauela ibai baten. Eta zure burua botatzen baduzu semea salbatzera da, zure semeak zure geneak daramatzalako. Eta azkenean, zu nagusiagoa zarenez eta semea gazteagoa denez, gazteak aukera gehiago ditu oraindik bizirik, salbatzen badu bizirik irauteko eta ondorengo gehiago kitzeko,
eta berari etzaio zer kostatzen hiltzea, berak ondorengo gehiago eukiko ez duelako, gehiagorik eukiko ez duelako. Orduan, sakrifikatzen da, baina sakrifikatzen da zergatik, bere semearen geneen erdia berea delako. Hori da pizkat simplifikatzeagatik, hau da honen ideia. Bigarrena da Robert Rivers honena, eta honek proposatzen du elkarrekikotasuna edo elkarrekiko altruismoa. Hau da, ni altruista nahi zurekin, zu pentsatzen dudalako, konfiantzan dudalako, zu nirekin altruista izango zarela. Eta hori esplizituki edo implizituki onartuta baldin badago, horrela uler daiteke altruismoaren sorrera eta garapena. Beraz, inork ez du benetan ematen fitnessik bestei, ez du ematen egokitasunik beste inori. Hori da, honek proposatzen duena, zeren truke horretan biek irabaz dezakete. Osea, hartzen duenak eta ematen duenak. Eta hirugarren ideia da, Sober eta Wilson, joan den mendearen bukaeran, On to Others, liburuan garatu zuten ideia talde hautespenarena. Hau, ikuspuntu biologiko batetik oso ideia, ez egin nola noan? Ikuspuntu biologiko batetik oso ideia oso interesgarria da arrazoi batengatik. Beti egon delako eztabaida bat, hautespen naturala zein mailatan gertatzen den. Horretaz ez gara ados jartzen, biologoak. Batzuk esatute, jatorrizko ideia da banakoengan gertatzen dela, banakoen artean gertatzen dela hautespen naturala. Osea, gu hemen gaudenon artean esate baterako, ez? Baina Dawkinsek popularizatu zuen ideia, ez delako berea, genea dela hautespen unitatea, hau da, hautespen naturalak geneen artean gertatzen dela, hori oso popularra izan da, baina oso popularra izan da, Dawkinsek promozionatu duelako, oso modu inteligentean promozionatu du, eta hortik dator gene berekoiaren ideia. Hauek esaten dutena da, hori ez dela horrela, eta maila desberdinetan gertatzen dela hautespen naturala. Alde batetik geneak bai, aukeratuak izan daitezken, hautatuak izan daitezke, baina banakoak ere bai, eta populazioak edo taldeak ere bai. Eta hortik abiatuta esaten dute populazioak edo taldeak edo komunitateak aukeratuak izan badaitezke, hoberen funtzionatuko duten komunitateak izango dira aurrera ateratzen direnak. Eta beraz hauek hartzen dute hasieran Darwinen testu horretan ipini dudan ideia haiek berreskuratzen dute eta garatzen dute. Ideia honek eduki du sekulako, hartu ditu sekulako erasoak. Beti pentsatu izan delako oso ideia heterodoxoa dela. Eta batez ere, duela gutxi arte eduki duen ahulezia handiena izan da, eredu matematikoek esaten dutela honek ezin duela funtzionatu. Hau da egiletako bat, hau da David Sloan Wilson, eta liburu hau askoz geroagokoa da, altruismoaren existentziaz, eta honek beste Wilson famatuarekin batera, Edward Wilsonekin batera, atera zuten artikulu baten esan zuten, selfishness, hau da, altruismoak, berekoikeriak irabazten du altruismoa taldeen barruan. Hau da, talde batean baldin bagaude, berekoienak irabazten du eta altruistenak galdu. Baina, altruista asko, euren baitan altruista asko dauzkaten taldeek, altruista gutxi daukaten taldeak irabazten dituzte, gailentzen dira. Eta esaten du gero, everything else is commentary. Osea, beste guztia oharrak dira, osea, funtzean hau da. Ideia hau oso ideia interesgarria da, oso potentea, baina ideia honek horrela esan da, daukan arazoa da, eredu matematikoek ez dutela babesten. Osea, simulazio matematikoak egiten direnean, simulazio horiek esate dutena da, estrategia honek ezin duela arrakastarik eduki. Orduan, honek garatzen du ideia hau gehiago, osea,
esan nahi du garatu, luze idazten du, ideiari buruz, esaten du, gizarte ondo funtzionatzen duen, gizartearen funtzionandoren oinarriak hau eset direla, izabanakoen interesak alde batetik, jokera onargarrirako araubide adostuak bestetik, hau da, ja, taldeak ondo funtzionatzeko baldintzak, arauak betetzen ez dituztenak zigortzea, honi ditzen zaio, berdin da, nola ditzen zaio. Esamezak oso importanteak dira, talde bizitzan, eta prest egotea, jokara eukitzea prest egoteko bestei, denontzako ondasunak diren, ondasunak emateko, ez? Nik ez dakit zein ipini dudan urrengo, zuri dagokizu, gauza batekin bukatu nahi nuen, ideia batekin, eta horretara segurazki gero itzuliko gara, lehen esan dudan zailtasun hori, eredu matematikoek ez dutela babesten ideia hau, gaur egun arazo hori eragozpen horrek ja askoz ere garrantzi gutxiago dauka, sortu delako gene kultura, koevoluzio genetiko kulturalaren ideia, eta onartzen baldin bada evoluzio genetikoa, evoluzio kulturalak edo eragile kulturalek sustatu dezakeela, orduan eredu matematikoek ondo funtzionatzen dute. Evoluzio kulturala askoz azkarragoa delako evoluzio genetikoa baino. Ez dakit gero aukerarik ukiko dugun horretaz jarraitzeko. Bueno, urrengo galdera orduan zen, gainditu daiteke individualismo, guk planteatzen duguna, gainditu daiteke individualismo egoista biologian? Hala, Juan Ignacio ondo azaldu duen bezala, biologoen artean badirudi askoz ere finkatuagoa dagoela ideia, nolabait funtsean berekoikeria dagoela eta altruismo azken finean epifenomeno hutsa dela. Ez dela benetako izaera. Baina hori ikusi duzuen bezala, biologoek beraiek, David Sloan Wilson biologoa da, Elliot Sober filosofoa den bezala, bien artean egindako lana, ja, oindala, 20 urte baino gehiago, oraindik ere eztabaidan egoten da. Gero eta jende gehiagok ametitzen du, badaudela arrazoiak ez bakarrik kaso egiteko ikuspegi zinikoenari, nolabait esateko, baina eztabaidatsua jarritzen du izaten. Hori nolabait ikusten du Azurmendik, eta Azurmendik kooperazioen alde egiten du, eta hor heltzen dio Novaken kontzeptu bati, esaten du genek elkartuta kooperatuz, kromosomak ikusten du natura nolabait kooperatuz egiten dela, eta ez dela bakarrik ikusten duguna, ez dela bakarrik geneak, baizik eta fenomeno asko daudela maila askotan, ez? Eta galdera orduan esan duan bezala da, biologiaren ikuspegitik, Azurmendik aldarrikatu nahi duen ikuspegi hau defendatu daiteke edo inosoa da. Badirudi, egondian eztabaidetan badirudi horrela pentsatzea kooperatibismoa dela naturan ematen den ezaugarri bat, inoso bezala ikusi izan da, zientziak ez duelako hori izaten, ez? Baina Azurmendik defendatzen du, eta baita ere defendatzen du gaur egun jende batek behintzat. Adibidez, hau da filosofo batek, Tim Lewensek egindako zailkapeak, eta berak esaten du lehendik eta behin, oso importantea dela bereiztea zer den altruismo psikologikoa eta altruismo biologikoa. Hau da, nolabait, hitz egiten dugunean altruismo biologikoaren izaeraz, Juan Ignacio esan duen bezala fitnessakin edo nolabait individuaren interesekin lotuta, ez dugula hori ulertu behar maila psikologikoan. Ze maila psikologikoan alde batetik bakarrik motiboak ulertzen dira altruista bezala, izan arrakasta ala ez izan, eta ez hainbeste portaera,
Eta berriz biologian gehiago dago lotuta, esan duen bezala, interesekin eta portaera evolutiboarekin. Orduan, berak Tim Lewensek pensatzen du, hainbestek eta hainbestek esan dutena, altruismoa begibistan dagoen zerbait dela batez ere, eta adibide betik nabarmenena izan da, gurasoak eta kumeak arteko harremanak eta zaintza, gurasoen zaintza, hainbat eta hainbat animalietan, horrek adibidez inspiratu zuen Hamiltonen teoria, hori ez dugula zertan ukatu behar, baizik eta agian garrantzitsuagoa da ulertzea ze baldintzatan emango den, ukatzea baino, pentsatzea epifenomeno bat dela baino. Horregatik berak, Tim Lewensonek galdetzen du zinismo horri buruz. Berak zinismoa dela mesatzen du 100 urtetan, tradizio darwindarrean, gainditu den, zabaldu den jarrera, hau da, zientziak ezin duela babestu altruismoaren evoluzioa, eta benetan berekoikeria dagoela, hori ikuspegi ziniko bezala ikusten du, adibidez berak Giselin bezalako evoluzionistek zabaldu duten ideia moduan ikusten du, esaten du Giselinek hautespen naturalaren hipotesia nahikoa eta egiazkoa baldin bada orduan ezinezkoa da benetan egotea portaera benetan altruistak, esaten du orduan Giselinek egin atxamarka altruista bati eta ikusiko duzu odoletan egoista bat, barruan, eta horrek amorro biztian jartzen du Tim Lewens, Cambridgeko persona nahiko hotza baldin bada ere, eta deitzen dio jarrera zinikoa, nolabait zientzian eta filosofian ere agian pentsatu izan dugula gero eta gaiztoagoa edo zinikoagoa den tesia egiazkoagoa dela eta ez duela zertan izan behar horrela, eta nik uste horrekin Azurmendi ere ados egongo litzakela. Orduan berak hori esaten du, zinikoaren xuhurtasun espiritual horrek ere evidentzia behar du, eta konjetura hutsa besterik ez da. Azken finean, gauza bat dira modelo matematikoak, eta beste gauza bat da guk nolabait egiten ditugun aurre iritziak, ez? Eta nolabait askotan eta askotan gauza bat da geneak interesak jarraitzea, eta beste gauza bat da nola ulertzen dugun individua zein dan. Hau da, gene horiek eratzen duten individua zein dan. Eta hori ez dago hain garbi, eta nik uste hori gero eta gehiago zalantzan dagoela. Horregatik, adibidez, Tim Lewensek esaten du, kontutan hartzen badugu ez daukata astirik asko zabaltze kontaz, baina erentzia edatua dela, hau da, genea bakarrik ez direla eredatzen, baizik eta hainbat baliabide gehiago ere ederatzen diala, tartean kultura, orduan agian altruista bati atxamarka egin eta ikusiko dugula altruista bat odoletan, eta ez dugula agian zertan ulertu berekoikeria edo egoismoa dagoenik basean. Orduan, pixka bat, ideia bat emateko zer dagoen honen atzetik, gero eta gehiago azalpen alternatiboak ari dira gaur egungo biologian lantzen, eta horietako batzuk kooperazioen aldere egin dezaketela uste dut, nik behintzat. Eta esango nuke, gero eta gehiago modeloak erlazionalak direla. Hau da, individualismoa biologiaren filosofian, azkenengo 10 urtetan dagoen gairik garrantzitsuena da zer den individuo biologikoa. Hori ez dago oso garbi, nolabait oso modu naturalean edo ulertu dugu individua, besterik gabe izango dela izaki bizidun arrunta bat, hau da, eguneroko bizitzan ikusten dugun izaki bizidun bat, baina gero eta gehiago ulertzen dugu hori agian oso zaila dela hori individuo moduan ulertzea. Eta zer den individua aztertzen eta aztertzen ari da, bai biologia eta bai biologiaren
filosofia. Eta hori zalantzan jartzen badugu, zer den individuo bat, berekoikeria eta altruismoa beste modu batean agian ulertu behar ditugu. Berak, Azurmendik berak, heltzen dio nitxo eraikuntzaren teoriari, pixka bat, eta ekologiaren esparruan ekoevoluzioa ulertzen eta asaltzen duten faktorei, hau Azurmendirena da, ez da ikusten horazpia, baina da azken liburuarena, asaltzeko nola biologian bertan azalpen alternatiboak egiten ari diala, kooperazioa sustatzeko edo defendatzeko. Eta nolabait baita ere beak esaten du, adibidez, Dawkinsen bezalako, hau Azurmendi bera da, eta esaten du, Dawkinsen bezalako jarrerak estremoak direla. Naturaren guztiz mendeko eta egoista hutsutsa edo altruista puruta izentroza, hori nolabait jarrera estremo moduan ikusten du, eta berak pentsatzen du bai kooperazioak eta bai altruismoak nolabait ez duela zertan izan puroa edo hutsutsa, eta nolabait egongo diala bien arteko hartu emanak ulertzeko. Esan dut biologia erlazionala, biologiaren eta biologiaren filosofiaren ezaugarri garrantzitsua gaur egun da ulertzea organismoa ez da edo bizidunak ezin direla ulertu bakarrik beraien ezaugarri intrintsekoak aztertuz, izaki bizidunak erlazionalak direlako. Hau da, beraien inguruarekin harremanetan ulertu behar direlako, hori delako beraien izaera metafisikoa. Hau da, beraien izaera erreala, ez izaki bizidun bat, inguruarekin harremanetan, baizik eta inguruak bere ezaugarriak eratzen ditula. Hau, oso azkar esateko, gaur egungo ikerketa biologikoa egiten ari den, hainbat esparrutan, bete-betean aztertzen ari den kontu bat da. Epigenetikak geneak ikusten ditu ingurumenarekin harremanetan. Esposomics da nolabait inguruaren zer dagoen gure gorputzaren barnean. Evoluzioa bera, gero eta gehiago ikusten da fenotipoen plastizidade batek aginduta edo gidatuta eta ez geneak, eta geneak atzetik etorriko liraketela. Gero eta gehiago ulertzen dugu individua iaia ezin dela oso erraz definitu, ze mikrobioz betetako ekosistemak bezala ere ulertu ezakegu animali baten izaera biologikoa. Eta beste, hainbat kasu, ikusten dena organismo eta organismoen arteko konexioa biologikoa dela, ez soziala edo kanpokoa, baizik eta izaera biologikoa definitzen duela. Orduan, nik esango nuke hori, nolabait biraketa, Azurmendik esaten duen bide horretatik aurrera, badagoela biraketa bat ingurugiroa kontutan hartzekoa, eta hori nolabait hainbat ikuspegi erlazionaletan eratzen dela gaur egungo biologian, eta nolabait altruismoa eta berekoikeria ulertzeko oso modu ezberdinak eratuko duela, batez ere individua zer den zalantzan jartzen bada. Nik hemen utziko dut, eta Juan Ignaziok helduko dio hainbat ikuspegi batzuei ulertzeko nola evoluzionatu duen moralitateak berak. Lehen, eta honen aritik, biologi interesatu zaigu, eta ez bakarrik biologi, aztertzea evolutiboki nola sortu ahal izan den altruismoa. Lan asko daude, asko idatzi da azken 10-15 urteotan honi buruz. Eta oso gauza interesgarriak gainera. Lehen aipatu dudan ideia berri hauek koevoluzioa genetiko-kulturalak,
honek eman ditu frutu asko, nire ustez, gauza asko azaldu ditu, eta aurrerantzean arrakasta gehiago ikiko dute. Oso zaila egin zitzaidan idatzi diren liburu guzti horietatik, lan guzti horietatik aukeratzea nire ustez egokienak izan daitezkenak, eta hartu dut Tomas Elloren ekarpena azaltzeko, baina nahi dut argi ustea, hau adibide bat dela. Beste egile batzuk beste modu batera planteatu dutela, baina testuinguru intelektual berdinean, ez? Bueno, hasi baino lehen, sartu nahi nuen hau Patricia Churchland da, hau da, neurofilosofoa, eta sartu nahi nuen gauza bat, arantzak gauza bat esan duelako, sentimendu pertsonalen inguruan, ez? Nola baldintzatu duen horrek, edo horrek ze ondoriok eduki dituen. Honek, esaten duena da, ez da bere ideia, baina berak garatu du gero neurohistorio horiekin batera. Gure lehenengo portaera afiliatiboak direla ama eta seme-alaben artean, bi norantzetan, ez? Eta orduan horretarako kableatuta gaude neuronalki. Jokaera afiliatibo horiek kableatuta gaude neuronalki eta hormonalki ere. Guk ama maite badugu edo amak maite bagaitu, maite dugu, horretarako biologikoki programatuta gaudelako, nolabait esatearren, ez? Orduan, ez berak bakarrik, berak eta beste batzuk diotena da, hori dela, gero jokaera altruista eta moralaren, oroar moralaren abiapuntua. Horren gainean ereiki dela, hori zabaldu denean beste guztiekiko, edo behintzat taldekideekiko, edo taldekideen gana. Tomas Elo, hau Amerikarra da, baina Alemanian lan egiten du, aspalditik, eta nik esango nuke psikologoa dela. Ez dakit oso ondo zer den, baina nik uste dut bere arloa psikologia dela, bere jatorrizko arloa. Eta honek idatzi du, alde batetik moralitatearen ontogeniaz, baina baita moralitatearen jatorri evolutiboa. Hau da, ontogeniaz idatzi du nola garatzen den moralitatea aurre egoeratik edo jaiotzetik aurrera. Zelako urratsak ematen diren, ez? Eta baita garatu du beste natural history, hau da, evoluzioa, ez? Eta hau, bide batez, hau da, Debalen kontrakoa. Debalek azpimarratzen duelako simioetan ere, berak defenditzen du simioen artean ere, jokaera altruistak daudela, nolabait esatearren, eta nolabaiteko morala dauela. Honek esaten du ezetz. Jokaera altruistak benetakoak bakarrik daudela, behintzat apes, simioen artean gu barne geuregan. Eta orduan berak proposatzen ditu urrats batzuk moralitatearen jatorri hori azaltzeko. Berriro diot, hau adibide bat dela, beste egile batzuk daudela, beste ideia desberdinekin, baina nahiko hurbil daudenak, ez? Beraz, honek esaten duen lehena da, simioen artean ez dauela elkar lanik ez dago ezer. Eta talde izan dabiltzatenean, bate garrapatzen baldin badu harrapakin bat, ahal baldin badu jaten du eta ez die bestei ezer ematen. Eta beste kentzen baldin badiote, kentzen diote indarrez. Hor ez dago, inoiz ez dago borondatezko trukerik. Orduan, eta gainera ez dituzte zigortzen oportunistak, hau oso importantea da. Ez dagoelako altruist punishment. Eta altruist punishment oso importantea da moralaren jatorrea ulertzeko. Prest gaudenean beste bat zigortzeko, naiz guri horrek koste bat ekarri, orduan hori moralerako eta altruismorako oinarrietako bat da. Gero, esaten du gizakiek momentu baten eta gure evoluzioan talde izan aritzen hasi ginela, eta horrek egin gintuen batzuk besteen menpeko, taldeeka funtzionatu behar genuelako. Eta orduan, beste kideen ongizaratearekiko kezka sortu zen, kezka egiazkoa. Kasu honetan bai interesatzen zitzaigulako. Bestearen ongizatea eta gure ongizatea lotuta zeudelako. Horrela sortzen da, berak deitzen duena, talde eragile, hau da,
collective agent ingelesez. Honek esaten da, horrela sortzen da, eta sortzen da, beregan oso importantea den ideia bat da, nahitasun partekatua. Hau da, nahitasuna ez da banakoena, baizik eta taldearena. Eta orduan, nahitasuna partekatzen denean, horrek ondorio asko dauzka. Urrengo urratsa da taldekidea aukeratu egiten dela. Hau da, inor ez dago behartuta beste batekin eizara joaten. Zuk aukeratzen duzu zure taldekidea eta importanteagoa dena, taldekideak aukeratzen zaitu. Zuk ebaluatzen duzu taldekidea eta taldekideak ebaluatzen zaitu. Eta horrek, eta hau ere oso importantea da, elkarrenganako begirunea sortzen du. Gero esaten du, talde eragileak elkarlana autorregulatzen zuela, eta arauak ez badira betetzen, hor arau implizito batzuk daude, harreman horretan, arauak ez badira betetzen, orduan kexak sortzen dira, eta eskatzen da zuzentasuna, hortik dator alde batetik erantzunkizun partekatua, eta lotsa sentimenduak, nolabait esaterren, kontzientzia. Bere ustez horrela sortzen da kontzientzia. Eta horrek gero eragin handia du. Horregatik gero eztabaida hauek egiazkoa den ala ez den, nire ustez eztabaida horiek nahiko artifizialak dira. Osea, altruismoa egiazkoa den ala gezurrezkoa den, noski egiazkoa dela, esan nahi dut egiazkoa, baina egiazkoa dela esateak ere eskaitu inora eramaten. Osea, kontzientzia zer da? Azken batean da, gure zirkuito neuronaletan dabiltzan korronte elektriko batzuk, hori da. Osea, hori zinikoa da, edo ez dakit ondo azaltzen nahi zen, ez? Bueno, gero azten da, data zehatzak ipintzen, eta esaten du duela, 1.000 urte, behintzat, tribuak sortu ziren. Ez, talde handiagoak. Eta horrek esan nahi du, azten direla, talde gisa eta talde handi gisa lehiatzen batzuk besteekin, baliabideak beti urriak direlako. Eta egoera horretan, nortzu gailentzen dira, oberen funtzionatzen duten taldeak, berriro bueltatzen gara talde izaerak emate dituen abantailetara, ez? Eta esaten duena da, banakoa taldearen menpekoagoa dela, taldea banakoena baino. Eta horrek ere ondorio asko dituela, ez? Orduan, nahitasun partekatuaren bitartez egituratu ziren gizabanakoen arteko elkarrekintzak, eta horrela sortzen dira ohiko praktika kulturalak. Ohiko praktika kulturalak, urrengo puntuan esaten da zer den hori, jaiotzen gara, praktika batzuk, estandartzat, objektibotzat eta egokitzat hartuta dauden gizarte taldeetan, ez? Gu jaiotzen garenean, gure inguruak ez ditu zalantzan jartzen egunerokotasunarekin lotuta praktika horiek. Eta praktika horiek oso importanten dira, gure kulturaren baitakoak direlako, eta horrek erabat mugatzen duelako nola jokatzen dugun. Eta hori eredatu egiten dugu kulturalki, baina baina erentzia horretan geneek ere badute zereginen bat. Hortik aurrera, arauen eta erakunden bitartez gauzatzen da gizarte kontrola, hau da hemen oraintxe esan dudana, realitate kultural batean jaiotzen garela, eta bertutetsua da balio horien arabera jokatzen duena. Balio horien arabera onartuta dauden kulturalki, gizartean kulturalki onartuta dauden balore horien aurka egiten duena, ez da bertutetsua. Eta 10. urratsa, nik azpimarratu nahi dut hemen, alde batetik, gizabanako kooperatiboenetan oinarritzen den koevoluzio genetiko-kulturala bultzatzen duela taldeen arteko lehia, ez dakit denborarik eukiko dudan, ez dut eukiko, koevoluzio genetiko-kultural honi buruz beste zerbait esateko, eta azkenik, oso garrantzi handia, testuinguru horretan oso garrantzi handia hartzen dutela alde batetik legeek, kodetuta dauden legeek,
eta erlijio antolatua duten gizarteetan. Erlijio antolatua ikuspuntu horretatik oso importantea da. Segurazki hori delako, ez erlijioa edo sinismenak, erlijio antolatua, hain indartsuak izateko arrazoi bat. Uste dut honekin, okerrez banago, hori, bukatu dudala. Garaiz uste dut, ez?